Ez dakit, zer ari diren kantatzen. 1.600 edo 1.700 gorri ari dela kantatzen uste, azpiti etzeok, eta nik uste diru ere oso gorri ateakoala partidotan. Hor duzu irudietan. Inazio Tolosa, amezketarra. 32 urte. Ordezko lanak egiten ari da. Inazio Tolosa, beste pelotari asko bezala. Gogoratu gaur. Esate baterako Salaberria eta Belokiren ordez Urionagoena eta Taberna direla, bestalde Eugiren ordez Olaizola, Zezeagarekin, beraz, eta Galarzaren ordez Balerdi, eta Kapellanen ordez Lejardi, beraz, aldaketa asko egin behar izan dituzte, eta esperokoa zen olabait, partidu asko ari baitira jokatzen, bata bestearen atzetik, eta hori inolaz ere, ezin ziteken erremediatu. Pelotariek eskuetatik eta justu xamarri biltzen duten horiek nahiko lan badute txapelketa luze honetan. Sakea gorriei egokitu zaie. Jokin Errasti, errestateko prest. Sakea Retegi bigarrenak du. Ikus dezagun. Aurreneko txaloak, aurreneko sakean Retegi bigarrena. Erresta txapapera Jokin Errastik. Bai, sakea amateko muko, baina hotzotzen galdu indik Jokinek. Eta aurretik galtzen astea txarra dek urdinentzat. Denantzat, baina urdinentzat gehiago. Esan bezala, irabazelek txartela eskuan izango dute. Galtzaileek ikusi egin beharko da, zai gertatzen den bederatzigarren jardunaldian. Esate baterako, Retegi eta Lasak, azken jardunaldian, Agirre eta Arretxeren kontra jokatu beharko dute. Eta Unanue eta Errastik, ordurako osatzen bada, Gainurrako aurrelaria, Olaizola eta Zezeagaren kontra. Jakina baita, Eugik jada ez duela urten txapelketako beste partiduri jokatuko. Eta atzereko partidu esaldekena oso garrantzitsu izalaik, Fermin. Bost puntu ingeituko alitzeke Errasti eta Unanue atzereko partidu hortan dena jokatu lezakea. Gaur normalen irabazteko partidu Olaizolak eta 4 puntu gineon goituzke eta urduan irabazio bostekin bihikin gaituko goituzke eta urduan pasakoke hortan irabazitakoa. Hor da Jokin Errasti, ikus dezagun, atzera, gozatu, eta ezker paretaren bila gainera, goiti, erantzun dio Lasak, atzera berriro ere Errasti, jakina partidua atzean erabakina izango dute, ia Tolosa hirugarrenak txokoan luze mozu jaso egin dio Retegik, inada egin eta Errasti utzi dio, pelotak da gozoago du Azkoitiarrak, ezker jarri da, zabaletik Lasa, atzera, Tolosa, kinada egin Erretegik eta utzi, Lasak moztu egin nahi izan du. Horain Erretegi bigarrena. Atzera, Inazio Tolosak ere. Eutsi Lasa hirugarrenak. Ez du ezkerra ira behar bezala markatu, amezketarrak. Errasti. Atzera. Ondo ezkerrez Lasa. Errasti eta Lasa, joetake. Ondoren eskainiko dizuegun partiduan. Eskuidoan Nagore eta Elkoro irabaziko balute. Txartela eskuetan izango lukete finalerdietarako. Nagore eta Elkorok Alurtziza eta Armendarizen kontra jokatuko dute. Azken hauek ez dute zer eginik txapelketan. Zer eginik saikapenari dagokionean. Bi partidu bakarrik irabazi dituzte, 2 punturekin dira, saikapen horretan, beraz, finalerdietan sartzeko aukerarik ez. Bana markaga joan hemen, Bergarako udal pelotalekuan. Beraz, aurreneko sakea egiteko aukera du, amezketako aurrelariak. Hemen gurekin komentarista postuan dugun Joxan Tolosaren Anaia Gazteak. Arroa eta luzea. Ondo errestatu du Lasak.
Atzera Errasti. Tolosak Errasti utzi dio. Errasti katxe egin du. Hor da ezkerra idea. Harrapatu eta jaso Arretegi. Lasa, atzera. Aztertu dintzio Lasari, aukera Inatxo Tolosak du. Etxe egin du pelota, jaso Arretegi. Hor da Errasti, honek atzera. Aurreko partiduetan Jokin Errastia alegin du da behin eta berriro pelota jaisten, pelota mozten. Gaur ez duk uste horrelako intentziorik ekarriko zuen. Ez, gaur aurre kontraio txarra zeuke moztutzeko. Nik uste gaur luze ibili behar du la pelota. Eta anaiek berdin, anaiek pasein bertio galdala. Eta ez dago Julianen mozten harrapatzen bi eskukin oso atzea jatzen diketa. Arretegi gainera, txoko inguru horretan gerria sartzen inork baina hobeto daki, ezkerrez. Eta atzeak abialtzen dik horrek. Atzera Inatxo Tolosak. Zabaletik erantzun beharko du Errastik. Bildu. Ezker pareta jondoren. Lasak atzera. Jokin Errastik lan asko izango lauzte dituz, Fermin. Julian gainea joku serio haiten aidek. Klasifikatu arte bote asko jokatzen aidek. Airez da tanto ikusgarri gutxi indi, baina atzelai asko kargatu da mina hundi inez. Horta junde partidu guztik, irabaztea eta serio jokatzea. Arretegi eta Lasak, bi partidu galdu dituzte, txapeketa honetan. Aurreneko Titin eta Bernaren kontra, 14ean geratu ziren. Eta bigarrena Etxaniz eta Galarzaren kontra, Altsasun, 6. kartean geratu ziren orduan. Ez zin erantzun, bederatzi zerriti Jokin Errastik, bigarren tantoak horrientzat, 2 eta 1. Bezala, bi partidu galdu dituzte momentuz txapelketan, irudietan ikusten ari garen bi gizon hauek. Beste hainbeste, Unanuek eta Errastik. Unanuek edo eta bigarrenean Arizna barretazuen lagun Errastik. Alustiza eta Armendarizen kontra. 16ean geratu ziren Arizna barreta eta Errasti. Eta horreneko galdu zutena, baita ere plaza berean Eibarko Astelenan, Kapellan eta Errandonaren kontra 13ean geratu ziren. Unanue eta Errasti. Unanueren berragerpena izan zen oker espanai. Hemen Bergarako udal pelotalekuan, finalerdietarako txartela jokuan, eskuz bibitako txapelketako 8. jardunaldia da Jaun Andreok, Arretegi eta Lasak 2, Tolosa 2. Eta Errastik 1. Hau hasi besterik ez da egin, diruan nabarmen atera da, espero zen bestalde, gorrien alde. 1000 ari dira kantatzen momentu honetan. Mila lareun eta azpiko diruik ez, 200.000 ere ez. Eta hor, irudietan Josan Oskar Lasaren bi anaia. Bai, bi anaia, bai. Hor duzu Oskar Lasa. Lau pelotari hauetan gazteena da. Eta atzelari bezala, nik uste dut ondorengo urteotan zer esan emango duela Oskar Lasa. Bai, gora di joan pelotari eta gainea pixka beti gora iten di joan pelotari. Eta gaurko honen esatei hor enpresa mailen dagoien daitzenak esatei atzelari falta ituela eta nik uste urtetako atzelari atzikoa Oskar Lasa izango gala. Txapelketako partidutan da goiko punteko partidutan. Zazpian jarri da Errasti. Pelota hori airez bueltateko asmotan. 3 eta 1. Utzi bazune pelota txarra izango guen, baina... Bai, zazpian bote egingo zuen pentsan noraino joango zen. Hor duze berriro ere. Mandio ederra Lasak. Eta Sotamanok eraman izan du Errasti. 3 eta 1 sakean Retegi bigarrena, sakez momentu zeratxundarrak bat egin du. Eskuiz arrestatzeko aukera, ala egin du Errastik. Atzera berriro ere Retegi.
2.302 jaso, justu erraztik. Moztu Retegik, ondo defentsa Inaxio Tolosa. Jaitsi Lasak, jaso Tolosak. Aidez Retegi. Atzera orain, jokua zabalduz. Lasa hirugarrenak atzera. Eutsi errazti. Horriak ari dira erritmoa jartzen. Eutsi Azkoitiarrak. Ezkerrez Lasa. Tolosak inada egin eta errazti utzi dio, honek atzera. Zazpiterrian Lasa. Gora. Gora ies egin dio. Da biarrena, indazu haside baino pelota garbi gora alde inez, ies inez. 2-3. Hor da mezketako aurrelaria. Horatu joan zen astebuka eran estrenatu zela txapeketan. Eibarko astelenan. Errazti atzetik etorrita, pelota atzera. Ez du gozatu Lasak. Tolosak ere atzera. Hor da txarrikoa. Dominatzera, bai. Dominatzera pasa beharrik ere, pasa beharrik gabe. Egin dute tantua kaso honetan. Retegik eta Lasak. Erraztire, jokin erraztire tristean zen hasiek, partiduek. Hasier angatxeroko handi baino, esan dio lan asko inberri izango lagar. 4-2. Ez du partiduak punta honeko hasiera izan. Dirua 1.200 dago. Markagailuan 4 Retegi eta Lasak, 2 Tolosa hirugarren eta erraztik. Sakean eratxundarra. Sake gurutzatua. Hor da aukera Lasak. Ez du gozatu ordea. Eutsi erraztik. Retegi gatzera. Ezker paleta de txatxia gainera. Lasari utzi honek atzera. Orain bai. Bederatzen errazti. Orain ezkerrez etxarrikoa. Baita berriro ere. Tolosa hirugarrena. Zabalea. Ezinean bezala ari direla iruditzen zait, Koxan? Bai, ez ditu gai gehiagin gozatzen pelota. Julian airek botea hola harrapatzen honek gozatzen bakarrik. Tarteka jozen dituzte, pelotaka da gozoak, baina gehienean ezinean bezala ari dira. Guztez dagon. Hor sartuko da Retegi. Hortian jarri du errazti. Ondo errazti. Ezkerrez Lasa. Ez. Eta bi atzelari pelota asko galtzen Fermin. Hasiera hontan behintzat. 3 eta 4. Huts egin du etxarriko atzelaria. Hirurak berak bota ditu. 2 gora eta hau, txapapera hirugarren, ezker pareta jo ondoren. Sakean Inaxio Tolosa. Erdi da. Aleren nahiko lan egin, errestatu du Lasak.
Orain gehiago gozatu du. Gero Lasak beso guztia dantzatzen du pelota jotzeko. Ba, indarreko pelotari, pelotari gorra eta indartsu edek, eta beti indarren ibiltzeuna pelota. Sartu egin da Lasaren pelota, Tolosa tanto egin aian errastiru txidio atzera Azkoitiarra. Nahiko lan izango du hori ere barruan da. Jokoan luze moztu Tolosak, jaso Retegi. Ate pelota gantzetzen dira, Retegi. Atzera Inazio Tolosa. Jaso Lasa. Errastik ere atzera, ez da txarra. Aztertu arren eraman egin du Lasa. Etxila Tolosak. Jaso Retegik, aukera errastik du. Atzera. Oain artean nahiare oso polikita oso ondo jokatzen. Uste dut orain arteko tantori politen ari garela ikusten. Atzera berriro ere errasti. Bederatzean Oskar Lasa. Atzera berriro ere errasti. Agintzen ari dira tanto honetan Urdina. Hor da Inazio Tolosa. Traketxan txanatea zaio ezkerra idea. Ikustezagun, Lasa. Errasti bera joan da aurrera. Zabaldu jokoa Julia Retegi. Bildu errasti. Justu sartu du frontixan Julianek. Eta erdi huts tanto Inazio Tolosa. Ba, ni uste nahi zula erdi ez, baina nahi zin bipa eta, baina Zabalea efektokin, hola Zabalea ateatzen hori eta Julian zuzen Zabalea jundek eta erdibiden gaituek. Oain ikusiko dugu lan ikusteit. Launa markagailua. Hor duzue. Zabaletik pelota bildu errasti. Aztertu egin Horretegiri. Haudek, pelota. Zuzen, baina nahi bezin ondo zaino gatea bipa eta efektokin, eta Julian zuzen ez zikoaken da ia amategitik izan. Ez zaino nahi bezala atera, baina ondorioak ikusita ez dut uste aserra izango den. Ez. Launa markagailuan. A ber, behotzen da partidu pixkiat. Tanto honetan behintzat, zerbait mugitu da jokua. Bigarren berdinketa, lehena aurreneko kartoian izan da. Inazio Tolosaren sakea, ez da txarra. Errestatu egin du. Alere Lasak, ez nola nahi gainera. Atzera errasti. Gozatzen hasi da, Azkoitiarra. Tolosak errasti dutzi eta honek atzera. Garbi daukate Urdinek partiduan non erabaki nahi duten. Atzera berriro ere Jokin errasti. Eutxi Lasak. Egin eta berriz atzera. Jaso Lasak. Tolosak ere atzera. Eutxi Lasak. Hor da Retegi. Ikusgarria Tolosa hirugarrenaren sotamanoa. Eutxi Lasak. Ez du gozatu hemen Jokinek. Amezketarrak berriro atzera. Ezkerrez Lasa. Aidez Tolosa. Defentsan Retegi, aukera errasti. Atzera, gozatu. Ezker pareta ikutu du. Alere ezkerrez erantzun Lasak. Eta ez nola nahi. Berriro atzera. Lezio ondo ikasitek herri dute Joxan. Bai, ondo aditzuk, errasti aurreko tanto da hotza hasiek, baina oen mateik zuzen duela eta oain atzereko tantotan oso ondo aidek. Eta nahiare, belana oso ondo betetzen aidek. Balean da pelota. Errastik bildu. Eratxundarrak ere atzera. Lasa. Goitik. Errastik ez du gozatu. Atzera Lasak. Dominatzera pasatzen aukera dut hemen gorriek. Txokoan. Txapa. Oso politek, baina arrisko handiko pelota, ondo eta berdalako. Txapa gainera, hori Julian egoz ondo etxematzeekik. Ondo botadi, baina txapa.
Aurretik, aurreneko aldiz, Tolosa eta Errasti, 5 eta 4. Eta jokua animatzen hasi da. Da guain artekoa ikusita, ez dik ematen, batetik bestea, hola, hartaineko difentzi daunik. Hemen dira, Josan, 2 sotamano jarraian izan dira, bata Juliarretik, eta hemen anaiak joduena ikusgarri izan da. Dirua 1.600. Diru itxuri pare. Bai, zango nuke. Markagailuan tanto bakar baten aldea besterik ez, 5 eta 4. Dena, azpetik jokan nahi duenaren entzat, aukera ederra. Bai, baina ez dik ematen konfiantza handi daukenik, urdinekin. Guain arte ondo, hasiera baten esan dio, jokin erdipurri hasiala, baina ondo ikustetuk eta guain arte behintzat ondo haiditu. Ganaiare oso ondo haidek. Eta guain arte partidu kolorea ematen nahi zaizkie behintzat. Zuen anaiaren ere, bueno, kompromiso pikin bat bai, baina aukera ere ederra, ez? Nik uste aukera gehiago. Txapelketan jokatzeko horrelako aukera. Aukera politxe, askotan urte guztin hor ilusio handi pa ebiltzetuko eta pelota ilusiokin tortzanen kantxane antzeman hitz zaiet. Hokeia askotan pasatzen zaiek, behai txapelketan da nola ez dira sartzen, askotan ilusio gutxi xamarrakin ibiltzeiela. Daulako partidutan ateatzen diren gogokin atea eta pelota hitzat hau indizio atzetik sartzea bezala izatek. Zer diren erakusteko aukera paregabea da txapelketa. Eta dakitzen bezala, 8. jardunaldi honetan gazte asko, eta gazteak ez direnak. Hor ari dira, ordezko lanak egiten. Lasa 3. ezkerrez. Errasti atzera. Baztertu egiteo Lasari, alere, erantzuta lortu du. Ezkerra ite izkutatu egin du alere Jaso Horretegui. Tolosak ikusgarria jodu, atzera orain Errestik, ez da txarra. Zazpiz atzetik egin du bote, erantzun alere Lasak. Atzera Azkoitiarrak. Eutxi Lasak. Ezkerra da orain ez du behar bezala markatu. Errastik atzera. Hor da Arretegi, ez? Huts! Eta horrelakoak bat baino gehiago ari da egiten Julian Arretegi. Bai, Julian oso gotz ikuste jo bain arte behintzat. Ez tekai ondo, bain arte eta jokun gaina oso gutxi sartuek. Ez gaur, enoen gaur esan nahi, txapelketan zehar, baizik. Bai, partidu oso serio jokatu izki, baina bakarren bat txarra jokatu eta oso txarra bai. Etxaniz da Galatzan kontra. Altsasun. 26 galdu ziren Fermin. Anginen, Josan, anginen. Zene pentsa. Eta gaur ez hemen ze pasaleiken, zene pentsa, guai arte bintzat, guai de hasi erangatxik, Badakit, Josan gainera, Altsasun jokatu zen partidu hartan, emaitza jakin ondoren, beste pelota leku batzuetara zabaldu zela, 22 eta 6 emaitza eta jende apostoak egiten hasi zela. Ez zuelago sinisten. Sinistu ezin da. Zan ere, jendea beti dago apostoak egiteko prest. Horrelako aitzeki txiki bat, izan ezkero, pronto eta bai bintzat. Baetegi Lasak, zoragarria egin du Inazio Tolosak. Hor preso harrapatua zeukan txokoan Retegi bigarrena eta ez aukera. Alferri galdu. Izkutatu egin du, ezkerra horrekin pelota. 7. markagailura. 7 eta 4. Fermin etxeko afamatzea zegondo nik ez egin, baina gaur merezit aukela uste ditu bainarte, Bueno, tarteka merezit izan ezkero. Tanto hau oso bikaina izan da, gutxi izate egin zelakoa. Horixe, egin behar zuen, eta horixe egin du. Izkutatu egin du. Inazio Tolosak, ikusten zuen berriz ere. 7 eta 4 markagailuan. Gaiztoa izan arren ondo arrestatu du Lasa 3. Errasti, atzera, gurutzatuz gainera. Eutxi Lasak, eta utz, Inazio Tolosak. Nik uste ezkerrez jarri gareko pelota zula hau ez, oitxo ingozioan, ondo atea zaiok,
baina pelota garbi izaten. Hauko zuloko pelota. Ni uste atzea jotzea fundala. Eta us nabarbena. Huts egin du aurre zain tanto ikusgarri egin ondoren, pena izan da. Bai, pixka da erdi presoa errapatuik, pelota eta... Dena ematera joan da. Pareta tartzen, da pelota eta ezkarrez jartzeko izatetek. Bosgarren egin dute. Retegik eta Lasak, 5 eta 7. Bost eta hutseko partziala egin dute urdinek. 4-2 galtzen joan ondoren, 7 eta 4 aurreratu bai dira. Oraindik ere aurretik dira. Ondo errezatu du Errastik. Lasak atzera, antza erdi erdira. Gozatuz, Jokin Errasti. Behin eta berriz, Errastegiria ideak kendu nahian. Pelota goran ari da jartzen, ahal duen bakoitzean, azkoitiarra. Atzera Errastegi. Errez ekarri Errastik. Orain pelota jaitsi eta bildu Errastegi. Aso Tolosak. Okua zabaldu nahian eratxundarra, eutxi Tolosak. Hor da Lasa, honek ere jaitsi. Atzera Tolosak. Etxi berriro Etxarrikoak. Errastegi sartuko da. Atzera. Orain jokua zabaldu. Eutxi Errastik. Eta utzi Lasa. Oskarre pelota asko galtzen Fermin. Haide pelota zona jotzen, baina pelota asko haide galtzen. Ez da gustora Lasa, ez da harritzekoa. Ez da Julian Arretegi ere. 8 eta 5. Hor duzue, Errasti, zabaletik bilduz. Eta hor bidali du zerura pelota Etxarriko atzelaria. Sakean Inazio Tolosa izango da. Sakez, momentuz tanto bakarra hori Errategi bigarnak egin du. Aurrenekoa. Ondo errestatu du Lasak. Hor da berriro Etxarrikoa. Atzera! Hortziterdik eutxi Errasti. Inazio Tolosa bera sartu da, naiz eta Errastik eskatua zuen pelota. Lasak gozatzeko aukera eta gozatu du. Zazpintz atzetik pote. Eta Errastik besoak goran jarri behar izan du alere. Ezin erantzun. Pelotak ada ikusgarria jodu Etxarrikoak. 6 eta 8 markagailuan. Hor duzu berriz. Bai gustora erantzi diola. Bai, bikaine bai. Oain di 1500 dirue, Fermin. Bai jauna, eta bi tantoz aurretik, urdinak. Gaur tanto mordo hain beharko aurretik dirue urdin jartzeko. Errasti. Sakeri eusteko prest. Badu Arretegi. Sake gurutatua da.
Tanto. Ea mateko muguko sakea, Bai, Fermin. Ea mateko muguko sakea. Ezker pareta jondoren atera egin baita pelota, baina... Ondo atera deketa. Zazpigarrena gorrientzat. Bigarren tantoa sakez. Retegirentzat. Orain ondo arrestatu du. Ordo alasa, Jetxi. Tolosak jaso. Luze, Retegik. Orain atzera. Eutxi Arrasti. Paretaren bila, eratxundarra. Goitik. Gerria sartuta, bederatzean Errasti. Hor da berriro ere, Retegi bigarrena, atzera. Eta tanto. Hau bai, hau ia pelota txarra. Ondo landu du tanto Arretegik. Ondo mugitu du Errasti. Azkenean gainera, pelota ezker pareta ditxastea lortu du. Hirugarren berdinketa izango dugu markagailuan. Hor duzu berriro ere. Azken pelotak da hori. 8-5 bentaja politia hartu Urdine, baina ez dira aprobetxatu. Eusteko, bentaja horri. Berriz ere gauzak parean dira, Bergarako udal pelotalekuan. Eskuz bibitako txartelketako 8. jardunaldia da jokuan. Final erdietarako txartela. Lasak atzera. Gurutzatua gainera. Eutxi Errasti. Retegik luze moztu du. Tolosa jaso. Lasak, ies egin dio. Bederatzi eta 8. Ia 5. pelota galtzauna, Oskarrek. Eta pelota garbi gainea, Fermin. Bakar batu badira, ni kontua galdu du. Hasieran 3 aipatu ditugu, arrazkeoz 2 ere garbi. Beraz du esan bezala, 5 izan daitezke. Hor da azkenekoa. Pelota noble askoa zuen. Baina ies egin dio. Eta esan bezala berriz aurretik dira Tolosa 3. eta Errasti. Bederatzi eta 8. Azpitik Peter Di Millari. Eibarko astelenan izan diren emaitzak ere hementxe ditugu, Josan. Lejardik eta Errandoneak 22 eta 20 irabazi diete, Etxaniz, eta gaur Galartzaren ordez aritu den Balerdiri. Eta Lodosan, bestalde, Errioxarrek berriro irabazi egin dute. Zitin Hirugarrenak eta Bernak 22, Agirre eta Arretxek 16. Tolosa Hirugarrenak txapuan utzi nahi izan du, etzen txarra sartu izan bari. Zepena. Oso ondo utzidik. Baina txapazpia. Intentzioa dotorea zuen. Bederatzina. Hor duzu berriro ere, Inaxio Tolosak. Txokoan utzi nahi izan duen pelota. Arretegiren sakea. Errestatzea lortu du Errasti.
Atzera, Gerria sartuta Arretegi. Eutxi Errasti. Errasti pelota eske, barruan da. Eta epailek ez dute zer esan, hori Zabalean Inatxo Tolosa, jaso Arretegi. Bibotera eskatu dute Tolosak eta Errastik, baita hemen den jendeak ere. Ies egin dio, barruan da ere. Lasari ies egin dio, baina pelotak barruan egin du bote. Nik uste ero indala pelota, Fermin, erdi utxeuen Errastina, eta pelota ero indek eta nik uste biharren boten altxako zula Julianek, Erabat eroi baita pelota. Ja gero errepikaldian argitzeko aukerarik izaten dugu. Tolosak atzera. Atzera gola zeiru barrenak. Garra Eutxi Errasti. Hor da aukera Lasak. Ez da txarra. Zabalean, bederatzitik ekarri Errastik. Dominatzera pasatzeko aukera du, Errastik. Baina biak antzera ari dira jotzen momentu honetan. Eta orain Gora! Beste bat gehiago, Josan. Asko, Fermin, pelota gehiegi. Goiko koltsoi horri gaur hautsak astindu behar dizkio etxarrikoak. Bai, gaizki ikusten de, gaizki ez da ikusten, pelota zok eta maten aire pelotai, baina pelota asko aire galtzen. Nik uste ia 6garrena, Fermin, 6garrena eta oandi partidu erdia iritsi baino lehenago. Ikuste zagun, Josan, hor zalantzan utzi dugun pelota hori, zer izan den, bira jaso duen edo, hor da. Hemen atzetik zail izango ikustea. Garbi, biharrena, garbi. Eroin baita pelota, erabat eroidak eta biharrena garbi. Bira izan da, bai. Da gaur juezak, nahiko okerza hiltzek. Amar eta bederatzi, Tolosa eta Errasti aurretik Bergarak udal pelotalekuan. Sake hona izan laikek. Bai. Amaika eta bederatzi. Amezketarrak sakez egin duen aurrenekoa. Pelotoitan, Fermin, oain txapelketa hontan da jueza bakik, lehen beti hiru izan dutuk eta aurreko jueza kendu indie eta pelotoitako nik uste aurreko juezak asko hobeto ikusten zitula pelotoik. Askotan erdin daunak ez pelotai behak tapatu iteziok eta ez behar bezala ikusten. Hori ere ez da txarra, hau errestatzen hortu du Lasak. Orain Errasti utzi dio, usteko hobea zen. Hor da Lasak. Ezkerrez Errasti. Ertegi bigarna, beti ez da, pelota gurutzatu nahian. Tolosa Errasti utzi, honek atzera. Erpareta joe atzera egin zaio. Bolea txokoan, jaso Arretegi. Zabalean da pelota. Errasti gautxi. Atzera orain ezkerrez Arretegi. Juliane oso serio ikuste du, Txapelketa guztiak bezala botea, bate arriesgatu gare. Nik uste beburukin konfiantza gutxikin dabilela. Baztertu arren, jasotzea lortu du. Atzera Tolosa. Oso ondo. Indarzu behintzat. Eta tanto. Amabigarrena. Atzera eta gurutzatua. Partidua urdin egibaz, ikual luke unanu Errastik deskansu hartuko likea, Fermin. Gaur irabazizkio. Gaur eman dizkiguten emaitzabe kontutan izan da, Josan, Agirre eta Arretxe. Kanpoan geratuko dira, aukerari gabe, galdu egin baitute Errioxarren kontra beraz. Agirre eta Arretxek 3 puntu dituzte.
Urrengo partide irabazita ere, urrengo Arratik eta Lasaren kontra 4 izango dituzkete, eta 4rekin jaitako. Kapellan eta Errandoneak ere, Nik uste Julian da gaur... aukerari gabe daude. Julian da gaur Lasa gaur galdungatik barrune ongo likela, Fermin, ia sartuta. Bai. Olaizola eta zezeagai, Olaizola eta ez, eugita zezeagai irabazintzieken, eta haik gaur eta urrungo atzereko partidu irabazita ere, empate ongo uke, baina beak alkarren kontra nola irabazizien, barrun izango jutuzke nik uste. Sotamanoz, Tolosa Irugarna defentsan, Lasa ezkerre. Errasti, atzera. Eutxi Lasak, Tolosaren ezkerra idea, tanto! Ailegatu egin da jarri ere bai Errategi, baina ez izan du pelota jaso. Behan du abitue, Fermin, behan du abitue. 13 eta 9. Da nahi azita idek, gaur partidu bikain itera idek, bain arte. Zalaparta ederra bada artekarien artean, urdinek egin duten 13. tanto honen ondoren. 13 eta 9. Lauta utxeko partziala dara matea momentuz, Tolosa Irugarnak eta Errastik. Oain dit 5.000 dirue, azpitik. Hoi lau tanto esan dipa, gaur tanto mordo hain beharko deskio nola dirue pare jartzen nahi bali maue. Aurreko sakeak baino laburragoa eta bikain amaitu du Inazio Tolosak hor aurrean utzi. Sakea laburragoa egin du 14 eta 9. Baino gaur Julian da Lasa ez dizkio ondo ikusten, Fermin. Julian botea jokatzen arriesgatu are eta Oskarre indarzu baino pelota gehiagin galtzen. Urdinek aprobetxatzeuen. Hau luzeagoa da. Errastirutzi da, atzera Azkoitiarra, ez da txarra. 9 territik. Kontuz botea. Atzera Tolosa Irugarnak. Errasti, baztertu gintzaio. Horretegi. Erdian du pelota Errastik. Ies egin dio, txapa gainak. Tanto. 15 eta 9. Aukera harra Urdinek, Uste gabeko martxa darama partiduak. Eta batzuk Urdinek oso ondo egin jokatzen da gorrik oso gaizki, Fermin. Hemen emateik... Tanto honetan suerte ere alde izan dute, Bai. Gauzeko hobeto egin nahi juk asko ze Urdinek. Hor da berriro ere, Errastiri ez egin dio pelotak, txapa gainean geratu da. Atze aukera duten Tolosak eta Errastik finalerdietan sartzeko. Oleaz errestatu du Urretegi berak. Eutxi orain Lasak. Arze zalaparta dagoen artekarien artean. Batera eta bestera korri garabiltza. Jarri otea diru gorri, Urdin. Bai jauna? Bai, oantxe, Urdin katatzen artekari. 15 eta 9 markagailua.
Eta ez bat eta ez beste azkenean. Elkarri begira geratu dira. 10 egin dute Erretegik eta Lasak. 10 eta 15. Dena izan da, postura horretan tantoa galdu beharra. Bai, denan behar izango jatzenen da. Hor duzte berri. Tolosak errasti. Sartuko zelakoan, errasti Tolosak emango ziolakoa. Bai, pelotare pixkeat nahi bezala zaio gatea eta bi gorrituen, bi gehamateko muguko pelota ziren da batekoz beste bi eta dinok ez diko. Mir Colorado, mir. Berriz ere dirua gorri da. Hauek urte ondo hasi dute, Josean. Bai, baino denak etzien alaziko, batzuk. Hor da Julian Retegi. Sarkez bi tanto egin ditu. Bakarra momentu Zamezketarrak. Txokoan. Harrapatu Tolosak. Retegi berak. Atzera. Guain bai Julian ikuste garriz gatzen pixkeat. Ezkerrez atzera. Eutxi errastik. Ordu pelota Lasa. Ez patxarra. Eutxi ezkerrez errastik. Ezkerrez hartu behar Lasa berak ere. Retegi pelota bila. Txokoan. Aixe harrapatuko dio Tolosak eta atzera. Egon ezin da dago Julian. Bai, Inaxo Tolosa, jetxi. indarzu ondo, Aso Horretegi. luzexo moztu behar zio gaintze Julian, distantzi hortan mina hundi ditek, bueltan. Ia zer egiten da Horretegi. Argi, Bikain. argi. 11 eta 15. Maixuak ez du egin. Hor duzu markagailua. Azken tantoa. Txokora abiatzeko mugimendu egin du Amezketarrak. Era bat engainaturik. Eratxundarrak zabalean utzi dio. Erdira sakea. Errastik atzera. Hora Tolosa. Atzera Lasak. Retegi pelota bila. Pelota osez. Baztertu jaso Tolosak. Ezkerra idea. Hau xamarra, atera zaio. Horren berriro ere Zabalera. Zabaleko marraren bila. Retegi bigarrena. Inor gutxik bezala. Asmatzen du jokaldi horrekin. Atzera Inaxo Tolosak ere. Ez du gozatzen Lasak. Orain ondo utzi dio. Retegi jokoa zabaldu berri. Retegik.
Atzera. Eutxi errasti. Jaitsi Lasak. Tolosa jaso. Txokoan Retegik. Harrapatu eta atzera Tolosak. Tolosa txokoan. Dispar eta gutx. Gutx egin du Retegik. Gutxi behintzat emozio handiko partidu behintzat. Batzuk oso favorito hilako, beste gaurretik goaztelako. Anaiai bukaeran gantxoa txokon ondo utzi, baino angulo ukutsu ziok. Julian nahi ondo atea zaiok, eta gero bipa eta jutei juindek eta txapazpia. 16 eta 11. Berriro ere sakea urdinak dute, hor duzu azken tantoa. Txokoan utzi du Tolosak. Eta Retegik defentsan tantoa egin nahi izan du. Anaia bainate konfiantzakin, da seguro ikusteu defensan lan handi indiko ingo tanton. Bai, pelota bat, bakarra utxe gindu kusak momentu. Bai, garbi behintzat du esean aurrekoa eta lan hona itxen nahi dek. Eta sartzen ari da. Bai, konfiantzakin. Ez da gutxi. Pelota bilatuz da ondo. Gorriz berriz erresa ditu pelota galtzen Fermin. Zenbait kizkurtuta izango zen. Beldurtuta. Jokuan gogoratu finaldietako txartela dagoela hemen. Inazio Tolosa, Mikel Unanueren ordez ari da jokatzen hemen. Eta momentuz nire egin beharra ondo ari da betetzen. Hor da sakean amezketarra. Zabalera. Atzera errasti, gozatu. Eutxi Lasak. Atzera Retegik ere. Errasti Zabaletik. Eskubitz ezkerrez, alantza izan du, nola jarri, Azkoitiarrak. Orain Jaitsi Lasak oso ondo. Aso Tolosak. Jaitsi berriz ere txapara. Txapara zuzenean. Berak ere antzeman dio, laster jaso du hanka. Pelota jobezen pronto. Ohartu da. Larri biliko zela eta azkenean txapa. 17 eta 11. Partio aurreatzia, Fermin. Partio aurrea eta urdinek zuzen da ondo jokatzen eta Gorri berriz pelota errez galtzen. Eta ez dik ematen asko kanbiatu beharko gautze gainea Gorri irabazi nahi bali maue, Ez da txarra. Jaso egin du Lasak. Txokoan moztu. Tolosak. Jaso Retegik. Pena paetakin. Atzera errastik. Hau errebotean da. Ez. Ederki Lasak. Jokoa zabaldu Retegik. Erdi huts. Tolosak. Bildu Retegik. Azte pelota gara joduen errasti. Atzera berriz. Pelota gurutzatu, errastik jaso. Retegik atzera, ez da txarra. Zazpizatzetik bote, eta tanto. Aurrez errasti bera izan da pelota inguru Mario horretan jarri duena. Lasak bueltatzea lortu du. Orain Retegik jarri den pelotari ezin izan dio erantzun errasti. 12 eta 17. Hor duzu berriz ere.
Bai, gustora erantzi diola. Bai, frontixetako horiek ondo aprobetxatuz. Leku ondi pare, pelota amateko, beheko posturekin zaile, goiti zeatu batzun. Amabi eta amazazpi. Hiru galdu ditu. Tanto bat egin du Dejadaz eta bi sake. Hor da berriro ere sakea. Eskubiz arrestatzeko aukera Errastik. Atzera. Errastik ondo dutxi. Horren jokua ireki. Eutxi Tolosa. Atzera Arrategi. Baita Lasak ere. Ondo Errasti. Ezkarretik ezkarrera Arrategik eta 13. Hori ere inork ez bezala egiten du Julian Arrategik. Baina eramateko pelota duen Fermin. Eramateko izango zen, bai. Arrimatu, baina eramateko mongo pelota. Inguratzen ari dira, markagailuan, gorriak. 17-11 izan dira aurretik Tolosa eta Errasti. 13 eta 17 momentu honetan Bergarako udal pelota lekuan. Datorren jardunaldian, Arrategik eta Lasak Agirre eta Arretxeren kontra jokatu behar dute. Gogoratu Agirre eta Arretxe iradanik ez dutela aukerarik finalerdietan sartzeko. Bestalde, Unano eta Errastik Olaizola eta Zetxagaren kontra jokatuko dute. Aukerako pelota geratzen zaio Lasari. Gozatu. Bederatzi territik, eutxi Errasti. Eutxi berriro ere Errasti. Jokua zabaldu. Eratxun arrek eutxi Tolosak. Eta atzera. Barruan da. Bildu Tolosak. Aztertzen itxe Horretegiri. Aukera Errastirentzat. Bederatzi territik, ondo Lasa. Atzera berriro, Errasti. Orain ezkerrez. A ver. Tolosak, ezkerra idea. Goitik. Aixe. Erantzun di Horretegik. Lasa hirugarren ezkerrez. Hor du beste aukera bat. Ez du gozatu. Eta Lasak atzera. Arrategi bigarrena. Atzera. Bederatzi territik eutxi Errasti. Atzera. Dotore. Ondo Jokin Errasti. Atzera txarrikoak ere. Eutxi Errasti. Serio ari da jendea, Juxan, serio ari da jendea. Bai. Ez da berriketarik. Aso Errastik, hortxe daukera Arrategik atzerra egiten duen. Atzera. Erdira gainera. Tanto oso gorra, oain arte partidu oso luzea ez dakizan. Ara, harrapatu egin du Tolosa.
Orain Zabalean, ikusgarria, ikusgarria. Bikaine tantoa, Fermin, bikaine. Bai polita. Bikaine eta polite. Hamalau eta 17. Lehenik hor txokoan. Harrapatu egin dio Tolosak. Eta gero Zabalean, ezkerrez, zoragarria. Azpitik eman. Bai, efetokin. Oso politia las lehen esan dio, zaila dela, baina oso ondo atea zaiok. Hamalau eta 17 sakean, eratxungo aurrelaria. Eta txarra. Eramatea lortu da Alere Errasti. Bai, harrapatu Tolosak, onan txokoan. Errasti bera. Ikustezagun, Lasak ez du gozatu, Zabalera. Tolosak jaso. Txokoan berriro ere Erretegik. Harrapatu Tolosak. Hortxe du aukera, Errastik dominatzen hasteko, atzera. Eutxi Lasak. Aukera Tolosarentzat da, biak. Txapapela joan zaio. Hasi egin da Inazio Tolosa. 15 eta 17. Oskar Lasestak zer da bilen hemen. Pelota hori ostikoz. Hori zer itxusia dala, Josan. Bai, pelotaria ostikoz ikustea. Frontoien olago gestok eta itxusitei. Hor da, Zabalean utzi den pelota harrapatu egin du. Atze pelota garrapatu itxuna, baina... Gero txokoan, hori ere bai. Hori Errastik. Lasak ez du gozatu, Zabalera ies egin dio. Tolosak jaso. Eta hau da tanto bukaera. Hortxe, biak jona izan ditu. Eta txapapera joan dio pelota Inazio Tolosari. Aukera politezin, nahi zura itxeko, baina gaizki eta zaio. 15 eta 17. Lau tanto, dara matzate bat abesten atzetik gorriek. Erra jodu Lasak. Eraman Alere, Errasti. Hor daukera Tolosak, atzera. Eutxi Lasak. Tolosak Errasti utzi dio. Atzera Jokin Errasti. Eutxi, larri zen. Horen Erretegik. Etxi pelota baztertu. Hor daukera. Atzera, zabaldu. Ez. Ies egin dio Errastiri txapapera. 16 eta 17. Da gorrik zuzen duela pixka demateik. Denbora gutxin gauzak asko aldatu dira hemen. Bai, oain di aurretik, baina... Bentaja harra izan dira, Fermin. Azte aukera galdu duten. Tolosak eta Errastik 17 eta 11 horretik izan dira. Aukera bikaine. Bai. Oain dizti galdu duenik ez egozatei, baina... Baina... Hain egoki izan da, gauzak asko okertu zaizkide. Gainean baitituzte, Erretegi eta Lasa. Sake luzea. Ondo errestatu du Azpitierrak. Erdi, erditik Errasti. Lasa, motz geratu zaio, Alere frontixean da. Tolosa, jaso Erretegi. Errastiri sartu egitzaio pelota. Atzera Erretegi. Hor da Lasa. Eman dio. Bederatzi territik ondo eutxi Errasti. Atzera, ezkarrez, gerria sartuta Erretegi. Zortzi territik, ezkarri Errasti. Etxi Lasak.
Aso Tolosak. Atzera berriro eratxundarrak. Eutxi Errasti. Tantoa gorra doa. Dominatzera pasa daitezke Urdina. Tolosa hirugarrenaren ezkerra idea. Bertarte Marretegi. Aztertu egitze Errastiria aukera. Eratxun Morentzat. Lasa, atzera. Aurreko eta baino gehiago gozatu. Orain Errasti. Aideak enduz. Sartu egintzeo, berriro ere pelota. Zabaldu. Aso Tolosak. Lasari utzi. Honek gurutzatu. Zer egiten da Errategik. Atzera, Zabaldu. Ondo Errasti. Ezkerretu gain lasa, ondo. Berriro ere Zabaldu Errategik. Zagit, barruan. Eta hemen gu ingurua etorri zaio pelota. Bai. Errasti eta Mesederik ez zion egingo. Gure mai honek. Azkoitiarari, baina horrela beharko du. Ies egin dio lehenik pelotak Lasari. bai. Eta azkenean, hemen Zabaletik, Jokin Errastik behar bezala jotzeko aukerarik ez du izan. Behar bezala, besoa luzatzeko modurik ez du izan. Hor duztu, Tolosa hirugarrena, Zabaletik pelota bilduz. Lasari hor, joan zaio, Zabalera. Baztiri den gainera kanpora joan gote zen. Eta Jokin Errastik. Maiaren kezka izan du hor, libraktu gotu zuen, ez ote zuen. Eta jakina horrela sartzakoan. Bai, Fermin, Gehienean. Ikaraz jotzea, hemendi ondo jotare askotan nahiko lan izaten da, bai. bai. Da Amazazpina. Amazazpina. 6-0 partziala dara mate. Errategik eta Lasak. Oien arteko partzialik handiena da. Bergarako udal pelota letuko dute, gari gatizkitzue. Urte berri egunean, eskuz bibitako txapeketako 8. jardun handiari dagozkion partiduak eskaintzen. Errategi eta Lasa. Tolosa hirugarrena eta Errastiren kontra orain, eta gero Alustiza eta Armendariz izango dira Nagor eta Elkororen kontra. Alustiza eta Armendarizek ez dut zer eginik txapelketan. Nagor eta Elkorok irabaziko balute. Final erdietan sartuko lirateke. Carmelo Egiarte realizatzaileari barnelinea izteko eskatuko genioke. Etin zabaitzeigu bestela behar bezala hitz egitea. Tolosak txokoan utzina izan du. Arro geratu zaio pelota. Hemen da Errasti. Etxi Lasak. Atzera inazio Tolosak. Ez da txarra. Horain Errasti utzi dio. Azkoitiarrak ere atzera. Eutxi Lasak. Aukerako pelota du Errastik. Atzera, 8 erdian Lasa.
Berriz ere atzera. Ez, sartu egin zaio. Sartu intzaio pixka, bai. Hemen 8 eta 17 aspaldiko partez gorriak jarri dira aurretik markagailuan. Ba, ikuste zadan. Azkeneko 4-3an egon ote dira, bai. 4-3, gero launa egin dute eta arrezkeroz aurretik izan dira. Tolosa 3 eta Errasti. 17 eta 11 ere bai, hortzi izan dute alderik handiena. Eta 17. kartoi horretan geratu dira momentu. Falta, gora. Ezker paretan gora jodu. 19 eta 17. Hortxe geratu dira, aurrera jo ezin da 17. Josan. Bai, Jokine bigarren parte honetan pelota dezente aide galtzen, lan asko iten aide, baina pelota dezente aide galtzen. 19 eta 17. Sakez, 3 ditu Retegi bigarrenak. Tolosak boleaz. Bikain atzera orain Retegi. Eutsi Errasti. Jaitsi Lasak. Jaso Tolosak. Jaitsi berriro ere Lasak. Eutsi Tolosak, orain Retegi. Ezker paretaren bila. Eta lortu du. Lortu du naiz eta eramatekoa zirudian. Bai, pixka pelota eskubizaziek eta gero sartu intzaio, baina pelotare amateko amungo hauen da Jokin Errasti biharren zehontan triste ikuste du, triste. Osa, marka da. 17 eta 11 aurretik egon eta 20 eta 17 momentu honetan Erretegi eta Lasa aurretik. 9 eta utzeko partziala dara mate. Errosario errazatzen ari da Azkoitiarra atzean. Ja efektorik egiten duen. Hor ikusi du 8 galdutako eta askoek. Lasake baizkik, Lasake asko galdu. Bai, Goan biharren bakar batzuk bai. Txukuntze bile, pixka lasaitu, baina... Txokoan, harrapatu egingo du. Aixe gainera eta atzera. Boleaz Lasa, eman dio. Atzera Errastik ere. Bederatzitik Lasa. Hoi aprobetxatzen. Retegi geutxi. Hortxe bertan txikitu nahi izan doan ezketarrak. Errastik atzera. Eutxi Lasak. Atzera Lasak. Retegi Lasari utzi dio, honek atzera. Ondo Errasti. Tolosa 3. Ezkerre sartu da, Aidez. Hor da Errasti berriz atzera. Eutxi Lasak, utzi egin dio Amezketarrak. Errastiri, honek atzera. Bea joko zuen aztenik. Bai. Aztertu egin zaio Tolosari. Retegik, zabalean. Errastik atzera. Tanto gogorra. Eutxi Lasak. Tolosak Errastir utzi. Hone jetxi. Hor da Retegi. A ber. Utzi berrire hori Amezketarrak. Errastiri eta honek atzera. Ez da txarra.
Eutxi Lasak. Hor da berriz, Etxarrikoa. Bigarren erdi honetan asko egin du gora. Ez dakit, kontrarioa jaitsi egin direlako edo zer. Orain ezkerraidea ondo markatu du, bertan zegoen Arretegi. Baztertu Errastiri. Aukera Eratxundarrarentzat, atzera. Ezker Pareta azkartxo jodu ordea pelota. Hetxi Erretegi. Aso Tolosak. Hetxi Lasak ere. Baita berriro ere. Gora. Bai. Gora Tolosa hirugarrenaren pelota. Hogeita batgarren kartoian dira. Retegi eta Lasa hirugarrena. Ez dakit ez duten beste gortxe geratu beharko xan, 17garrenean. Ez aurrera esatzera. Bai, ala ematen dik. Marka izango da. Sinisteak lan ditu. Bai, Errastireko batuko bai igual gauko aukerana. Aukera ikeragarri izan baitue. Pasarik ezpada azken sakea egin du Eratxundarrak. Atzera. Inaitxe Tolosaren ezkerraidea. Eutxi Errategik, baztertu ingo zaio Errastiri. Eraman besterik ez. Atzera Errategik. Eutxi Errasti. Hor da Lasa. Atzera. Ez da txarra. Orain Hetxi. Atzera Arretegi. Eutxi Errastik ezkerrez. Atzera Lasa. Partidu hasina ez bezala ari da gozatzen orain. Bai. Seguro gainea. Zabalean eta bukatu da. 22-17. Final erdietan Retegi bigarrena eta Lasa hirugarrena. 22-17, ikaragarri izan da, gorrien erreakzioa edo eta urdinen patxalaldia. Bueno, nik uste gorrik aurreneko parten pelota asko erregalatu duela, pelota asko galdu duela, eta geho biharren parten ia askoze txukunago eta askoze serioago eta askoze ia erregalo egin bare, ia erregalo gehiago ez dien da oso zuzen jokatu eta horre onde diferentzia, eta geho urdine berriz ez di asmoatu. Jokineke biharren parten jeitxin de pixkeat eta anaiak gauza hundik ez dikitik izan. Nik uste biharren parte hortan Retegi eta Lasak dakien guztie jokatu dela. Hogeita bi eta 17 ez dakit. Elkarrizketarik egiteko modurik izango ote dugun. Lau pelotariak korrika sartu baitira. Aldagaletara joxan. Non baita sarre samartziko zen. Galduenak asarreta... Irabazi duenak ere bai, non bait. Hemen gure laguntzaileak dioenez. Laurak ere. Opeta beltz. Sartu dira aldageletan eta momentuz bintzat. Ez dut uste hauekin, ez irabazilekin ez galtzailekin hitz egiteko aukerarik izango dugunik. Honen bestez, esan dezagun, Titin eta Berna eta Arretegi eta Lasa finalerdietan direla. Hirugarren bikotea, ondoren eskainiko dizuegun partiduan erabaki daiteke. Esan bezala Baldi eta Nagorek eta Elkorok, Alustiza eta Armendariz irabaziko baliete. Nagore eta Elkoro sartuko lirateke
Eta laugarren bikote bat. Zein izango ezten badakigu. Ba, Agirrek eta Arretxek galdu egin dute. Nik uste gaur... Eta hor dago, ba... Fermin, gaur Olaizolak eta irabazteko muguko partidu ez ziren, Olaizola zezeak, eta gaur irabazi bali maue, iganden Unanue Errastin kontra joatu behar zeukea, eta hoi irabazten pasako erdi finaleta. Ikusiko dugu, guk momentuz tartetxo bat egin behar dugu. Laster gara bueltan, gogoratu, Laster. Alustiza eta Armendariz, Nagore eta Elkoronen kontra izango direla hemen. Bergarako udal pelotalekoan, beraz, Jaun Andreok, ez urrutira joan, orentxe arte.